Hogei urte pasau die, komertzio txikinak itxiarazi zituen hekatonbetik. Baina zuik, gabonetan errixen, txuletoiek, bisiguek, txampana, zahardaua, ardaue, erregaluek, eta txistorradak. Zela egiten dozue. Nundik ataraten dituzue gabonak ospatu al izeteko gauzak! Herri horretan aspaldi itxi ziren dendak. Anuntzio kutre horra egiten hasi eta urte gutxira. Pazientzia galtzen hasi naz. Zuk orduen ez dakitzu zela egiten dabilen. Ez? Genti che passeranno, o vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le genti che passeranno, o mi diranno che bel fior. Questo fiore del partigiano, o vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Bene, spero ria.